Zuk egin duzun lana noraino, heltzen den jendeak daki, eskerrik asko Iñaki. Iñaki Irigoyen 15 urterekin hasi zen dantzan Basurtuko taldean. Geroztik eta lanbidez bankaria izan arren, euskal dantzak izan dira bere bizitzaren erdigune. Dantza hizkuntza moduen da, dantzari batek egiten dugu, bere aitza, bere aitzonak egiten bardin, transmisio bat dau. Herri bakotxa bere dantza dugu, da beretzako bere nortasuna agertzen dugu. Hainbat dantza taldetan aritu da dantzari eta irakasle. Ikertzaile nekaezina lan handia egin du euskal dantzak berreskuratzen. Azkenean rekonozimentu bat baino ez da, bera egin dugu behar piloa eta segitan dugu Bizkaian 100 talde, dantza talde berari esker segitan deurie funtzionamentua. Iñaki Irigoyen Bizkaiko dantzarien biltzarreko sortzaileetako bat izan zen. Erakusketa honek Bizkaiko dantzen historia eta Iñakiren ekarpena handia biltzen ditu. 60 urtetik gorako lana egin du. Gaur lagun, senide eta dantzariek omen egin diote. Niretzako postasun bat, ibilitzako denporial, egiz da lagunanteko jaia dela, laguna asko initu inguru horretan. Omenaldi hunkigarria, iruditan, bertsotan eta noski baita dantzan ere.